igo beharko dute. Goian makina batekin, puzlearen zati bat hartu eta taldekideek berriro jaitsiko dute. Puzlea osatu behar dutenei pasatu behar die pieza, eta beste pieza baten bila igoko du beste batek. Pieza jasoala, puzlea osatzen joan beharko dute gainontzeko taldekideek. Horra horri anon, kapuk egin du aproba eta zuzki.